que hemos hecho ha sido eso precisamente. Bilbo eta Donostiako bi enpresak sortuta, 2010ean jarri zuten abian eta 2011ko urtarrilean bihurtu zen errealitate Turinea proiektua. Bidaiak beste modu batera egiteko modu bat da, informazioa bilatzeko beste modu bat, ibilbideak edo rutak izango zirenak, topatzeko beste modu bat da. Ibilaldi tematiko baten bila zebilenak 11 webgune bisitatu behar zituen lehen. Turineak turismo tematikoak eskaintzen dituen aukerak atari bakar batean bildu ditu. Soratu duen moduko informazio hori bertan lotu nahi izan dugu. 340 ibilbide batu dituzte dagoeneko, mota eta gustu guztietakoak. Turismo aktiboa lortzen da, bai turismo gastronomikoa, industriala, erlijioarekin lotutako bainbat ibilbide daude, gitxi gora bera 9 kategoria eta manatuta dagoz, baina oso ezberdinak horren artean. Euskal Herrian, zein Euskal Herritik kanpo. Estatu mailan, baina baita penintzula mailan, Portugalekin lotura dauden ibilbideak bat daude, eta baita Europa mailan hartzen deurienak ere. Hilabetean 6-8 proposamen berri plazaratzen ditu Turineak. Ibilbide bakoitzaren baitan inguruko eskaintza kulturala ere ezagutu daiteke, eta gainera egun eta leku zehatzetarako planak ere biltzen ditu. Eskaintza kultural zabala, klik batean.